Dionik oso gertuan bizi izan du Alzheimerra eta berak dio, naiz eta gaixotasuna ezagutu, ez dakizula benetan gainera zer datorkizun. Gaur egun oroitzen taldearen bitartez jendeari laguntzen saiatzen da eta gurekin da Dioni Larrinaga. Memoria gainezka egin di. Kaixo Dioni, arratsaldeo. Haupa, ongi etorri. Dioni, zur diozu, naiz eta ezagutu gaixotasuna, ez dakizula benetan zer datorkizun, eta zer dator? Oso bide gaitza, oso bide okerra, eta bukaera, amaiera triste bat. Bidea dana ez da tristea. Nik nire amai, sekula, ez dutza demon, azkaningo urteetan montzan, uste, muso, bezarkada eta karizi. Alzheimerrak badauka bere gauza ona. Ez da, Alzheimerra, gauza horrek emoteko ez da Alzheimerrak itzea. Baina askotan, gauza horrek direz urreatzen da bena jende. Piztu egiten dira, ez da emozioak aipatu ditugu Begoñarekin hor, momentu batzuk piztu egiten dira, ez da? Argitasun une batzuk ere izaten dira. Bai, hori da, kirolariak behar dabe progresinoi bat forma hartzeko. Alzheimerrekin alderantziz da. Berantz, doa. Baina ez da linea rekta bat. Hoja desierra esaten dena. Ez da, eta meseta batzuek, eroak, nire ama, por ejemplo, bizita juten ginean residentzia, zekixen, ni nor nazen. Batzutan, da nire nahiak inberdin. Bezatze ban, nitzela bere senarra, beste batzutan bere anaia be Joseba hil zen Alzheimerrekin, eta beste batzutan, sorpresa oso gutxita, baina nire izenakin, Dioni, eta hori zen bajo. Festa bat, ez da? Bai, oso, emazteakin egoten nintzen, da biontzako izaten zen, zoragarria, ez? Pentsatzen, hobeto doie, osatzen ari da, baina, hori beraz da. Horret dira mesetatxoak, daudenak, baina bera doa. Baina, berak bere anaitzat jo ezkero, bere senartzat jo ezkero ere, zuek ondo erantzuten zenioten. Bai, dudari gabe. Ez zenioten esaten, ez, ni semea naiz. Izertarako ez. Ez dago zertan, ez be oso avanzatua dagoenin, ez diskutitu, ez razonatu, ez eztabaidatu, zerrez, alderantzez. Eta egin behar bada zerbait da, beste galdera batzuekin edo beste gauzatxo batzuekin, desbia, beste atajatxo bat hartu, gaia aldatzeko. Baina sekula bez, oso garrantzitsua da gainera, hitz egiten dozunekin, berbaiten dozunin beraz, enbizu, begizita begira, zera espresio korporala erabiliz, horrela beretza da, erretzago ulertzen, o beratzago zentzun bat dauka, oso garrantzitsua da hori. Garrantzitsua da, zu orain esaten ari zarena Dioni, etxean gure ikusentzuleak ere gertutik ezagutuko dute behar bada gaia, eta hori da profesionalek aholkatzen dutena, ez da, konfrontaziorik sortzea eta aurrera egitea, ez da? Bai, dudari gabe. Oso importantea da bere implikazioa eta norrera berarekin implikatzea. Da hori da, urrein egonda, maitasuna emonda, kariziak emonda, sarritan bera etortzen zaizu, etorten gatan, eta bera biokorrela egoten ginean, eurentzako maitasuna eta kariño hori garrantzitsua da. Oso importanti da. Eta orduan, gurasuk oso posik aldaunin hori egon. Begoñarekin aipatu dugu erruaren sentimendua, zu noizbait edo zuek noizbait zerbaiten errudun sentitu zineten? Por ejemplo, Begoña kasun, bera da, zaintzailea. Eskerrak, seme alaban laguntasuna izan du. Zaintzari asko daude, daz bakarrik dauzena. Hogetala ordu. Horrez da posible sentitzea erroduna, kasu hortan. Ez da, daukan karga emozionala, ez zindaz behar dan bezala zuzendu eguna bai, eguna ez. Nire kasuan, nik ez daukat olako zerik, baina
gehienetan, eta entzuten da nidan jendentzako esango nuke, Alzheimerreko gaixoekin gauzatxo bat dela oso importantea. Ez da erosten ez Corte Inglesen, ez Amazonen, da ezinun pazientzia. Eta horrekin, bide eder bat egin da dakau. Pazientzia galtzen badugu, txarto. Bera txarto, dan aurrera txarto. Orduan, pazientzia eskero gauzak konpontzen dira eta mina sentzitzea egiten ari den jendea lana, mina ni sentitzen dut noiz, egozaitu izan dut noiz. Amakin kalera jun, eta kalean bilatu norbait, eta hola, Benita, nire aman izena Benita zan, hola, Benita, zer, enazu ezagutzen da? Jo, bizo batera egon gara, lanean egon gara. Hori da mina moten duna. Mina handia baina, handizia, oso mina handizia. Bai hori, ez zara nitaz gogoratzen edo? Hain behar dana da, urreatu nahi baldin badozu, irriparrez, begietara begira, eta muso bat emon, bueno, Benita, agur, gero arte, ikusiko ga, da hortxe amaitzen da. Ez da beste gauza raroik enbir, gu ez gaz beste gauzatarako. Postasuna emon, eta ez gaixoa urduli ipini, edo preokupate ipini. Hori gertatzen zaie batxe, denda batera jun, zerbait erosten, eta bueno, lio bat asmatzen dari. Aizu, venga, nik ere prisa dakat eta da bera dago, dirua ezin kontata, ezin zera inda, ez? Horrek gauza diz, mine emoten da benak. Horretxek ez dizen bir. Hori izan behar da empatia, ez da? Karo, dudarik gabe. Eura diez, gu modure diz personak. Eta persona modure dauke eskubide guztiak, danak. Gu daukagun beste eskubide. Eta igual gehiago, ze gaizori daude. Orduan, guk esaten duguna, gondo gaudela, gura jakin behar duguna konportatzen gaixoak. Eta orainari gara zuen amaren irudia ikusten, eta hor, bertsoak dira, olerkiak, zenbat hitz eta zenbat hitz eder dauen hor idatzita. Eta zuk ere okerrez pagode zerbait irakurri nahi diguzu? Bueno, nahi bat baduzu irakurriko dut. Ez nahi zini osaditua, euskeraz... Bueno, uste badia zua medik irakurriko dut. Bueno, bestela, herrigintzan eta auzolanean, erne zendun hainbat lora. Kaminazpin, eta gure barrio bat, eta ondarrun daude zugaz arro eta gustora. Azken urtean, oizpe aldera joan zen zure bapora. Momentu asko ahazten dira joan ala denpora. Baina zuk, eman zendun guztia. Zoragarria. Hori da, nire alabak eta nire lagun batek egindako bertsotu bat. Bai. Maitasuna handia dago hor. Eta agian, etorkizunean ere, denbora pasata gero ere, horixe da gelditzen dena, ez da? Bai, dudai gabe. Momentu txar asko daude, baina maitasun hori gelditzen da, goxotasun hori. Bai, dudai gabe. Gaina bera izan da, beti emakume aktiba, auzolaneko... Ikusten da, bai, bertsoiek ala esaten dute. Madril eta Afrika eta seme alaba, eta gauza asko kontatzen dira. Bai, iniziatiba handikin, eta orduan bai. Oroitzen elkartean, aritzen zarazu? Bai. Oroitzen da talde bat, ondala, 5 bat urte, hasi ginen martxan. Oroitzen esaten duten modura, esan behar dut, afagi, da esan behar dut, koldaulestea. Gu 2008an, guretzako izan zen oso punto importantea, urte importantea. Ze Koldo Olestia etorri zan ondorrera txarla bat ematen, eta hor pila bat jento edatu ginen, eta hortik etorri da oroitzen. Eta euki izan dugu beti, bide horretan, afagin laguntasuna. Eskerrak afagiri, materialak eta laguntasuna danetarako izan dugu, beti prest, eta gorrekin ari gara martxa. Eta hori da niretzat gauzari lanik momentu honetan garrantzitsuena. Onduen egin lehiken gauza bat gure aldetik, gure amaki gure gurasok hildiz batzuk, beste batzuk jarraitzen dabe bizirik, eta da, beste batzu egin moteki, aukera, esaten dute, neurologoak, Alzheimerra dauka. Bai, eta orain, zer? Nondik hasten naiz? Zer egiten dut? Eta hortarako daude elkarte hauek, ez da? Elkarte hauek hor laguntzen dut. Elkarte honek, diz
modo on bat, lehen da behin, ikusi tranquilizatzeko gurasoak. Gurasoak daukaen bilan, gaixoarena onartzea, eta euren artean onartzea zer egin. Eta bide horretan, mobitzeko zerbait laguntasune bide. Hori laguntasunin zeinik ematen dago. Horako hori pasadagunak. Niretzat izan zen oso batzarretan daukagu kriterio bat ipinita. Barri bat etortzen bada, bilera, da beharra dagoelako, bilera da beretzat. Orduan, gu denok hasten gara, gure esperientzia kontatzen, guri zer gertatu zaigun, dena. Eta azkanean berak ere kontatzen dugu. Eta da, modo bat ikasteko, modo bat ikusteko lehen esan duguna bide hori zer izango da, zeneri ondino ez gazta gerta, baina areri bai, darek hau egimiagan, aurrek bestea iban, batzuek ez dute nahi, gurasoak edute residentzita, beste batzuak bai, hortan, kriterio horiek eta opinio horiek oso importantea da. Han esaten dana, han hitz egiten dana, ez da urtetzen inora ez, han gelditzen da. Eta ora, terapia bat, baina terapia baino ondikan gehiago da ikastea ze bidea daukagun, zer egin beharko dugun, nora joan behar gazen, arazo baldin badagati, Dioni edo Idoia edo Juan Mari, galdetzeko aukera guztia dauka, hori da. Eta gaur horretan ari gara? Bai, hori da, horretan ari gara, alba da bintzat laguntza behar duenari, laguntza posible dela erakustea, ezta?